Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren hegoek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia. Kaixo, lesakan gaude, kaixo Manolo Arozena. Kaixo. Bertsolari bezala ezagutzen zaitugu, baina esaiguzu zuk nola aurkezten duzu zeure burua? Manolo Arozena ume-umetatik lanen hasi behar izan duzun motiko txiki ora, goizuetan, gero handikan motrikura jontzan arrobira lanera, eta gero handikan garraiolari bezala, eta gero bertsolari bezala, hor munduan horri biliren tipo arrundu bat. Goizueta, motriku lesaka, nungoa egiten duzu zure burua? Ni lesakarra naizela uste dut, lesakakoa naizela, lesakarra esatea bat non sortu den hango tarra da, ez? Baina, bueno, lesakan ditut nire bizien erdia, baina bastante gehiago, lesakarra naizela uste dut, baina oraindik lesakan batzuko izutarra deitzen diete. Atzera baldin bagoaz, denboran, txikitan zertan jolasten zinen? Txikitan jolastu, esaten zian, nola balde ipurdik egin izaten zian txapa horiek irrinka deitzen genionagu, hartu gantxo batekin, eta korri galde batera eta bestera. Alare jolasteko urte gehiagez geritun izan du ez, oso famili pobrea ginean, eta bat gardiekin edo, ja 6-8 urtetako gardien atzetik eta hola ez, eta jolastu aldibre ginean demo, izkutaketan eta holako gozetan. Hala ere, zelako oroitzapenak dituzu haurtzarokoak? Ez dakit, denetik ama dut ez, eskolara joaten izan, tartamudu egiten un pixko bat, umen izandik eta eskolara joaten izan nahiko izututa, beldurtuta ez, eta igual maixun galdera erantzuna, igual banekin mino tartamudu ez izetikan ez nion erantzuten, eta zigorrat jaso behar jaten itxun igual, eta, bueno, nahiko beldurtian izan ez, eta, bueno, ez nintzen batere zorionzo izan eskola garaian. Eta orduan, horretik, gero bertsoak abestera, nola, zelako bidea egin zenuen? Bueno, umetan eta etxean beti amona genuen oso bertsozalea eta osa batere banun bertsotan egiten zuna eta bertso giro beti izan duzen etxean, ez? Eta batez ere nire amonakin, nire amaren amakin Andres Michelenaren bertso famatuak badire hor barna daudenak, Xabier Lete difuntu kantatzen zitunak eta horra izan duzen ere birraitxona izan duzen ora. Eta haren emaztea Erramona oso bertsolaria zen, ez zuen plazan tanta sekulan kantatu, baina berso zaharrak aditzen eta pila bat. Nik uste dut hortik txertatu zitzaidela bersotarako doaia o gaitasuna edo gogoa, ez? Eta bueno, hortik hasi ginen poliki-poliki bertsolaritzan sartzen. Eta orduan, familian hasi eta elkartzen zeatenean, bertxotan haste zeate? Bai, askotan, bertsotan famili bazkaritan eta afaritan, eta askotan bertsotan eta bertso pila bat, eta bai, eta bazkaritik kanpo ere, bai, ez, familien askotan indugu bertsotan. Gaztetan, errebeldea izan zinen? Ez, badut pena hori ez, errebelde ez izanana, eta hori nintzakit. Nire amari eraten zioten, nire arreba gu ginen 8 senide ez, eta nintzen gazteago baitu diru, baina arreba bai zarragoa, baina arreba lanen hasi zelikitan nioten izan herrira eta enkarguk egitera eta hori ez. Eta denariak eta esaten zieten, oi, honek neska behar baizun, txintxoa den eta hori, ez nintzen errebeldea, oso txintxo egia nik uste. Eta haunditzearekin zer izan nahi zenuen? Nik uste garaia aitan ez genula, haunditzean, bueno, lehenbiziko 18 urte izatea, eta gero
heldutasuna izatea, eta gero holoko gauza, holoko, ez genuen amets berezirik izaten, ez nik uste, edo izaten baldin manitun ere nahiko antzita dazkot, ez? Ez dut uste gauzko ametsak izaten zirelik anoen dela 50 urte edo 60 urte, ez? Nik uste bizia arruntagoa zela, bakotxea bere lekuan, bakotxea bere goera, eta agian ametsak izango dut juzen ordu nire batzuk, ez? Nik ez dut hola amets berezirik anueligan, ez dut urutan. Ikasketak egiteko edo bukatzeko aukerarik izan zenuen orduan? Oinarrizko ikasketak egin 12 urtetan bukatu nun nik eskolako bidea, eta gero 13-14 ja hasi nintzen igiltzero batzuri laguntzen, eta 15-16 urte arte horikin ibili nintzen, gero motrikura jo ginen lanera arrobi batera enpresa batekin, eta han barrakoi baten soldadu bezala, barrakoi baten genunan sukaldari moduko bat, eta arek itxentzikun sukaldaritza, gero barrakoian lo egin, aste bat, 2 aste bertan, soldadu gehoten dien bezala, ez? Eta ez nun gehiago, hortik aurrerako zerik ez nun zen gehiago. Gaurkoarekin garai desberdina, ez da? Oso desberdina zen. Azken 10 urtetan asko aldatu baldin bada, ikergarri aldatu da gizarte azken 10 urtetan, imaginatu 60 urtean, 50 urtean zenbat aldatu den, ez? Eta ez dakit orduan pentsatzen ez ziren gauzak ikusti ditugu munduan, ez? Eta ez dakit, lehenko egunkari bat irakurtzeko nuen, azten behin igual edo azten 2 aldiz, eta jasuz gaur berriz informazio duzu mundun beste puntan ze pasatzen ari den, erabat aldatu da, ez? Eta, bueno, aldaketakin jo margera aldatzen eta ikusten zer datorren. Goazen bertsolaritzara, nola hasi zinen? Pues, ez dakit, bertsolaritzan beti bertsozalea eta bertsoaren gibeletikan, bertsolarik aditzen, nire buruakin bertsotan eta bertsolaritzaren pixkoat ez dakit inbiritan igual, ez, ausardi falta, ez, ero ez dakit Nafarroko txabelketara hor zegoen eta horri biltzen ginean ikusten, atzetikan, txalotzen, eta pixko bat ez dakit, pauso eman nahi eta ausardirik ganez, azkeneko eman nun arte pausoa, ez. Eta gero sartu nintzenen mundilu hortan, ez dakit izan dutxut, 10 urte oso zoragarria, ez. Eta nola eman zenuen pauso hori? Pauso hori, familia bultzatu, lagunak, eta benga, eta lagun arte nola kantatzen nun, benga, ikimatan alduk maila, eta atera behar duk, eta seizak, eta hola, eta nik ez, eta azkeneko denek isildu zialikan, teinorket zialikan erraten ateratzeko, dan eman nun izena, eta hola eman nun pauso. Seme alabakoa dituzu, estitxu ezaguna, bertsolari bezala, besteek, ebai? Aitor ere bersotan aizen dena, zaharrena Aitor da bersotan aizen dena, Txipilepako zuzendaria. Eta gero Jon, umearoan baita ere, inteitzen ditun bere ibili zen pixko bat bersotan eta hola, baina harek zegoen. Aitorrek oaindikan ere, pixko bat lantzatzen deliken egiten du bersotan, eta estitxu hor dago bersolaria. Badago familia nolako berso zaletasuna ez dakit izango nuken, baina ez garai baten bezala, baina. Zure seme alabek esan zizutenen bertsoltan ibili nahi zutela, zer esan zenuen zuk? Nik ez dakit sekulen esan ziaten nahi zuten, sartu ziren automatikoki hor, eta nik oso ikusten dut, gaztekin nahi duten egitea, ez ditxu ja eskolantik egiten zuen bersotan. Aitor tarraka bere gisa pixko bat, eta taldetako lehiaketa baten atera izan du da, hobitan, eta elkarrakin, eta nik oso gustora, bersotaren nahi duenak egitezela bersotan, eta berak ikusiko du ze noraino edo ze mailatan edo noraino iritsi nahi duen edo aldun, eta nik bersotori nahi duenari ez diot aterik, inoiz izite ez diot itxiko ere, alderantziz, ireki eta lagundu eta bultzatu eta animatu. Ongi etorri errateko nik, jada banuen gogoa, ilusiotan hurbildu gara, horretan daukat susmoa, elkartzen gaitun zerbait indarzu, poliki aurrera doa, iraganakin oraina eta orainarekin geroa, orainarekin geroa. Manolo, eta orain zergatik gaude hemen? Zer da toki hau zuretzat?
Autoki hau, ja jubilatu ginen denboran eta pixko bat ni baserri moduko baten edo, hor hemendik erretik 2 kilometrora bizi naiz, eta gero hemen hau erosi gendun lokaltxo hau pixko bat gozamenerako, ez? Bai jolasteko, bai berso eskola moduko bat egiteko, eta gero gaztetxoak berso eskolan dabiltzaren ere ez ditxu hemen biltzeko, eta berendu batzuk egiteko, eta disfruterako txoko bat azken batean. Bertsoa beti dago presente, ez da? Zer da zuretzat bertsolaritza? Bertsolaritza. Garai baten bertsolaritza zen, edo bersoa zen, elkarrekin lagun artean egoteko modu bat, ez? Eta adibidez, herri txikitan edozein aritzen zen bersotan, ez? Edo berso osoa espazen ere zer moduz gazte eta ni ongi eta ita ire emazte, eta hola, beti rimaz erantzuten eta holako zerbait ez. Gero bertsolaritza pixko bat bihurtu zen, handiago, gero handitzen joan da beti bertsolaritza ez, eta bertsolaritza lehenbiziko joan zen, lehen aipatu duan leku txiki hortatik joan zen plazetara joan zen, gero sagardotegitatik plazatara eta plazetatik txapelketatara ez, eta gaur egun bertsolaritza da eskual munduan oinarrian dagoen zerbait ez, eta niretzako ni beti izan naiz bersozalea, nire familitikan ere ez, nire atxonak eta beti bersotan egiten zuten. Nire buruan beti ondo den zerbait ez, eta hortikan gero nire pausoak eman ditut eta plazetara ere joan nintzen, eta umetatik ere horre ondo den zerbait ez. Jakin gabe ongi zertzen, baina horre ondo dena. Gure sustraietan dagoen zerbait da bertsolaritza, nola azalduko zenioke kanpotar bati zer den? Ez dakit, flamenkoa Andaluziantzako, flamenkoa den bezala eskolarriantzako bertsolaritza da ez, eta bersoa, eta lehen aipatu duan modun da, elkarren arte ongi pasatzeko zerbait, eta gai bat entzena, igual bata bestea zirikatzeko edo bata bertzearen gainetiken gelditzeko ekitaldi bat zena, gaur da lagun arteko zerbait ez, eta ni bersotan ari baldin naiz, nahi dut nire berso laguna ere ongi aritzea, hartara biek gaiko gara ongi ez, bat ongi ari bada eta bestea gaizki, biek daude gaizki ez. Eta igual entzulearentzako kriston borruka dena, beraientzako ez da inbeste ez, irabaztea beti gustatzen zaio ez, bateri. Baina galtzen duna ere, edo irabazten ez duna ere, da talde lan bat bezala eta hor gelditzen da eskualarriak, beti izan duduna, gaur ere baduna, eta nik segurazki uste dut betirako izango den zerbait da bertsolaritza ez. Beraz, zuretzat, badaude bertsolariak, lagun artekoak, txapelketatara jun beharrik gabe, ez da? Bai. Bersotan ongi pasatzeko ez da beharrikan, ez 1000 lagun entzule, ez 200 eta ez 100, ez 10 lagun, edo 6 lagun, edo 8 lagun, edo 2 ere, bien artean ere. Bersotan elkarrekin eginez, pasatu liteke ongi. Gero da, nora begira jartzen zaren, ez? Eta gero, mundu guztien nahi du izan itzarra, ez? Futbolen dena nahi dute izan Messi eta Ronaldo, eta bersotan dena nahi dute izan, ez dakite gaina eta Metz, edo Muritza, ez? Baina, hasieran, bi rimakin kopla bat osatzen duna, ja bersolaria da niretzako. Eta 9 puntun egiten duna ere, noski baietz bersolaria dela, ez? Baina, bersolari, dena dira bersolariak. Eta zuk bertsolaritza horrela bizi dezula, zein da horri buruz duzun oroitzapenik politena? Batekin, eratu mazan. Bai, oroitzapena politia baditu, bai, ez dakit. Nik adibidez, ni bersozalean nintzen, bersotan egiten gaztetxoan nintzela ere zerbait, baina ez nintzen sekulan lehiaketan, txapelketan tezitzen atere, 38 urte nituen arte ez. Eta ni Nafarroko txapelketa jarraitzen nun pixko bat laguntzaile bezala ere bai, baina entzule bezala batez ere. Eta behin nire familiak eta nire lagunak bultzatu eta eman hona izena, eta gelditu nintzen lehenbiziko kanporaketan, lehenbiziko finalen, Gaiarren gainera, 88an, eta gelditu nintzen 2. ez. Eta niretzako ez dakit konturatu nintzen zer egin nuen ez, baina ora izan zen oso polita ez. Eta politakoa izan du da gero hor urte batzutan bersolaritzaren munduan ez ezaguna izatetikan, erabat ez ezaguna izatetikan, bizpahiru urten, nintzen Euskal Herriko bersolaritzan nintzen oso ezaguna, ez? Eta hor lagun
pila bat egiteko aukera izan dut, eta berso saio mordoxka egiteko aukera izan dut, ez? Eta oso jende importanteakin ere, ez? Eta orduan polita, lehenbiziko urte horiek, esango nuke, ez? Gauza zehatz bat baino gehiago, lehenbiziki hor azaldu eta hor ibilen izan urte horiek, ez? Hori politak izan ziren. Eta orduan, 1980-tik 83-ra, 4 urte jarraian, Nafarroako txapelketa irabazi zenuen. Hori nola bizi izan zenuen? Bizi izan nuen, ez dakit behar bezala bizi izan nuen, ez dena etorritzen, dena zorrunbilo baten etorritzen ez, hasi nintzen, lehenbiziko urtean txapeldun orde, biharren urtean txapeldun orde bai horrin. Gero 3. urtean 90 taldetako egin genuen, eta gure taldeak irabazi zuen, eta gero 11an eta 12 eta 13an txapeldun, eta dena etorri zen zorrunbilo baten, ez, eta ez dakit disfrutatzeko ere hainbesteko, ez nengoen igual mentalki prestatua disfrutatzeko, ez, etorri zen dena zorrunbilo baten, pues hori dut, igual behar beste ez disfrutatua, ez, urte horiek, hori badut nire zera, ez, ez nengoela prestatua ni bide hori egiteko igual. Eta horrelako maila batera iristeko, zenbat da, bertsolari batean zenbat da entrenamendu eta zenbat da, berezkoa? Berezkoa asko, berezkoa da nerea, adibidez da berezkoa, ni berso eskolan inoiz minutu bat pasatu gabe joan nintzen txapelketara. Eta hori da berezkoa, nire entrenamentu nontzian, beti bakarrik, beti kamionen, garraiolari izan nintzen, ia 40 urten, eta nire entrenatzeko lekua zen volantea, lesakatik Bilbora, Bilbotik Anara, beste alder. Eta nire entrenamendurakoa zen volantea. Eta beste bersolarien berso asko aditzea. Eta hori, berso entrenamentua gaur egun berriz, txapelketa batera joteko egiten dituzte orduk entrenatzen. Eta taldean, bai bakarriken ere, ordenagailuan sartu, errimategiera ireki, eta gaur asko entrenatuta joten dira bersolariek txapelketatara. Akstoko, ikeragarri entrenatuta, esageratu entrenatuta. Baina berezkoa, derri horrezkoa da. Ikasi egin daiteke bersoa, ikasi daiteke maila bat arte. Zuk edo edon, ikasiko du bi berso egiten, 4 berso egiten. Bersotan aritzen ere, berso eskolan pasatzen baldin bat juzu 2 urte, edo 1 edo 7, egingo duzu bersotan. Baina behar da berezkoa, eta afizioa, kristora afizioa behar da ez. Zuk beraz kamioian orduak eta orduak eman dituzu abesten, ez da? Milaka berso gotatzen kamioan, bakarri zoaz, bersoa duzu burutan, txapelketan hasi aurretikan ere, eta behin hasi nitzelikan txapelketan, are gehiago, ez? Hor zaude, mundiloan zaude, eta behar duzu saio bat, ben eta bestean, eta orduan, entrenatzeko modua, saio egiten aizerala hori ere entrenamentu bat da, ez? Baina, bueno, nire entrenamentu lekoa izan du da, orokorrean volantea izan du da, ez hori izan du da. Baldezu garai hartako bertsorik horrela zure kutxunena dena edo? Nerea. Gogoratzen aldezu baten da? Berso buruetan egoitzen oso txarra, nire ikasten dituen berso zaharrak eta hola, eta ez dakit hola bersori konkretoki buruan, igual berso osorik ez nurik ere, baina ez dakit aizera pentsatzen, aizera boten ditzu 2 puntu, 2 puntu 3. Baina, bueno, ez dut hola berso zehatzik ez dut hola gogoan. Zergatik noiz nola erabakitzen duzu bertso eskola batekin hastea? Ni beti, lehen aipatu duen bezala beti izan ez berso zalea ez. Eta hor 80ean edo txapeldun atera nintzaliken edo 11an edo txapeldun atera nintzaliken. Ikusten nuen hemen lesakako ikastolan bersolaritza ematen zuten, aldereinoak eta ematen zuten bersolaritza, Loentxo Aguruza ere etortzen zen, hilabetean behin edo, hilabetean 2 aldiz edo. Eta bazauden 5 edo 6 gazte, bersotan ongi teknika bat zuten, bersolaritzaren teknika bat zuten, eta bersotan ere pixkoa hasiak ziren. Eta aizian bukatzen ja, 8. maila, orduan 8. maila zera, 14 urtekin ja, eta 14 urtekin ja joaten ziren eskola desberdinetara, ez, lesakatikan. Eta hori ikusita, lesakako ikastolaren barrenen bat zagola, berso giro bat, eta bersotan egiten zuen gaztetxo kuadrilla bat, Bitxor Elizabienek eta biek, Loentxo Aguruzaren aholkuaz, pentsatu genuen berso eskola bat egitea lesaka. Bortziriteko berso eskola jarri nion izena. Eta
arantza biltzen ginen lehenbiziko gainera, ireki genuen deia ireki genuen apuntatzeko, eta apuntatu ziren lesakatikan hor lehen aipatu duan 8 horiek, 14 urte zituztela, eta arantzakoa 15 edo 20 edo apuntatu ziren pila bat, eta arantza biltzen ginen ekaitz elkartean lehenbiziko 2-3 hilabeten edo ez. Gero jendea joan zen uzten, eta hemen dik aterazian horiek bazuten bertsolaritzaren kontzeptu nahiko garbia. Eta horregatik egin genuen bertso eskola bat, batez ere ikastolatik aterazianak bertsolaritzaren ideia garbi batekin horiek bertsotako aukera izan zezaten ez. Eta hortik hasi zen Bortziriteko bertso eskola, eta nik uste nahiko emaitza importantek izan ditula eskolarreko bertsolaritzan. Zure alaba Estitxu tartean zen, garai haietan, nola eramaten dezuzuk, zer sentitzen dezu zure alaba abesten ikustean? Bueno, lehenbizitik gauza raroak, esan nuke txapelketan, ez dakit, ja, 80 uste dut 13an atera zirela, Estitxu eta Silveira eta ja, txapelketan, eta final bat edo bi edo 3 ere kantatu du elkarrekin, eta bueno, beti gai bat eazten zuten dugu, eta zure alaba da holiko ondoan. Egia esan, gaizki pasatutako sensaziorik ez dut, ez banakin bazutela bertsoa egiteko gaitasuna, eta gero hobeago edo txarragoa edo hori. Eta gaizki sentitu nintzeneko sensaziorik ez dut, oroitzapen horietan. Natural hartu genuen, bertsolari oso zarkitua zegoen, nintzen gaztenetakoa. Gaztenetakoa nintzen, ordu unibertsotan. Eta gero, ez dakit, Estitxu Silveirek emantzuten lehenbiziko pausua, eta gero Maia Telletxeak eta beste batzuk, Estitxu Fernandezek eta beste batzuk. Eta, bueno, nik uste gero arropuntu bat ere bai, lehenbiziko sentsazioa, gero arropuntu bat ere bai, koño, zerbait indugu, zerbait indugu, gazteak sartu dire txabelketan, ja zaharra joaten algera baztertzen, eta, bueno, bintzat sensazio hori zerbait egin genuen sensazioa bai. Garrantzitsua da oraingo aurrei eta gaztetxoei irakastea ere, irakasten jarraitzea. Nik uste oso garrantzitsua dela. Bertsolaritza eskolarria beti izan du historian zehar aipatu dugun bezala, barnean eukidun zerbait da, eta orduan bertsolaritza zer den erakustea oso ongi dago. Eta horrek zer suposatzen du, tartean bertsolariak aterik direla, ez? Lehen mendialdean edo Bortziritan edo zaigun bertso gehiroa, gaur harrapatzen duzu Iruñen, ez? Eta joder hori kristona da. Eta zerratik handa hori, eskoletan ematen da, bertsolaritza zer den irakasten da. Eta hori, zenbat ez da zonalde erdaldunagoa, nik uste, ordunta garrantzitsuago dela. Zer da bertsolaritza? Lehen indiezu galdera, eta nik nola baita erantzun duena ez. Baina hori Iruñerriko aur batek erantzun ahal izatea bertsolaritza zer den, hori ikaragarri importantea da ez. Zuk kamioia eta bertsoak batera egin dituzula esan diguzu. Gaur egun balda bertsoetatik bizitzerik? Ez. Nik esan nuke ez. Izaten, badire, ez dakit, demagun 6 bertsolari eskolarrian, eskolarria oso txikia da. Badire, izaten aldia, 6 bertsolari, 4 edo 8, diruko buru polita jasotzen aldutena bertsotatik, ez? Izaten badire, baina horiek ere beste kolaborazioak irratitan, edo telebistatan, edo gioi egintzan, edo kazetaritzen, beste lan derrigor behar da ez. Eta 4 naiz, eta eskolarri nengo dira 2000 bertsolari. Bertsotatik ezin da, bertsoak niri dirbo kostatu zait bertsotan ematea, esan nuke. Egiten ditun 60 saio, 3-4 urte ezin ditun urtean 60 saio, pues orduan zure gauzatxoantzako, bueno, zan plus bat ez, baina osan nahi nuke bertsotatik ezin da izi. Diru laguntzarik beharrezko izango litzateke, adibidez, ezin badezu dirurik irabazi bertsolaritzatik, beste lan bat behar dezu, ezin dezu horren besteko denbora inbertitu bertsolaritzan, beraz, agian zailagoa da, hobetzea zailagoa da. Ez dut ustenik bertsolaritza profesionalizatu behar denik. Bertsolaritza da hobi bat, ez? Eta bertsolaritzari zuk ezin diozu bizi oso eskaini. Bertsolaritzak izan behar dut zure bizian jolasteko edo ongi pasatzeko modu bat, ez? Nola dien bezala
futbolariak badira profesionalak, eta, claro, eta pileka, badira futbolariak, eundaka, milaka, ez diala profesionalak. Zeiten dute, azten bi hiru entrenamentu egin, eta igandetan partidua jolastu, herri mailan, auzo mailan, herrialde mailan, hobi bat da, bertsolaritza gauza bera da, eta bertsolaritza hartzen aldu profesio bezala, bi personak hartzen aldute eskualerrian, edo lauek, baina bertsolaritza ezin da profesionalizatu, bertsolaritza da hobi bat, bere momentuan ongi pasatzeko, alba da, eta dudarik gabe, diru laguntza behar da, bertsolaritza zer den irakasteko. Nafarroko elkartean bertan badaude 5 daude 2 liberatu eta 5. irakaslea hartu behar dena bainez. Hortarako behar da diru laguntza. Orokorren erakusteko Nafarro osoari edo Euskal Herri osoari bertsolaritza zer den eta erabiltzen aldela eta jolasten aldela eta gozatzen aldela bertsolaritzakin. Hortarako behar da diru laguntza. 2 bertsolari, 4 bertsolari, 6 bertsolari profesionalak izateko ez dut uste diru laguntzarik eman behar den. Profesionalizatu zagian bere esentzia galduko luke? Nik uste baietz. Bertsolaritza zerbait da herri mailako jolas bat. Eta azkenik, atalo bukatzeko profesionalki zerbait aldatuko zenuke zure ibilbidean? Ez dakit, garraio bidea askorentzako tortura bat izatu den bezala, nik gustora egin duen lan bat da, ez? Gustora egin duen lan bat, bere sufrimentu guziekin, ez? Eta bere, zer lanak ez du sufrimenturik. Lan guzie baute sufrimentu, ez? Eta nik berriro ere garraiolari lehenago izango nitzake, ez dakit fabrikan barrenen lanen baino gustora ez, hori ez nuk aldatuko. Berriz hasiko banitzak ere, igual izango nitzake hori. Eta gero, autonomo izan naiz, eta autonomo badu aukera, adibidez nire bertsolaritzaren garaita, egun baten ezin banitza bertso saio bat baldin manun, egurtiko 12 Elizondon, aparkatzen dut kamiona eta jotan ez kontatzen dut, eta bi lanak tartekatzeko aukera izan dut, ez? Ez duk aldatuko nik nire biziko ibilbidea segura askiaz. Gauza batzuk, adibidez bertsotan igual gazteago hasiko nitzake, berriz errepikatu barru baldin manu, edo hobekio landutan ere buru hasiko nitzake. Baina, nik uste induan bidea polita izan du dela, ez? Polita, gauza honak eta txarraki, baina, nahiko balekoa eta konforme gelditzen naiz nire bizian egin duan ibilbidearekin. Zure alaba ere bertsolari, baldago 3. belaunaldirik? Badabiltza bertso eskolan eta, baina, gehiegi ez ditut. Ez gaur egun badute hainbeste gauza egin beharra umeak, hainbeste gauza leheno etzena. Leheno gai baten eskolatik atetzen zinen, gure umea aroan. Eskolatik atetzen zinen eta Jo Martzorun edo herrikoak zianak futbolera eta baserrikoak zianak arditara. Nire kasuan, arditara. Eta gaur egun berriz hainbeste gauza bat dituzte egiteko, 8 gauzetan estraeskolarretara botatzen dire, hor da biltza, berso eskolan da biltza, ez ditxuki badabiltza lexuri eta hortik biek da biltza, batek 13 urte ditu eta bestek 10. Baina, hor da biltz eta ikasten duten guzia, beraientzako ongi etorriko da. Eta hortik aurrera, egun baten nire nik egin una pentsatzen baldin badute, koina, atxonak egiten ziren bersotan eta hasi bota bade. Egiten badute haitz ongi. Baina, ez ditu nik gehiagi xexatzen hortara. Egin dezatela nahi dutena. Egin dutena. Ikastatela dantzan, eta bersotan, eta pilotan, eta futbolen, eta gero egin dezatela nahi dutena. Peleko hartzaina mendie galetan gora oroitzapen den gerora iesetan joan intzana. Kaixo, Estitxu Arozena. Kaixo. Manoloren alabazara, bertsolaria ere. Nola sortu zitzaizun zuri bertsotan ibiltzeko grina? Bueno, nik beti erraten dut ez, nire bertsotarako jatorria da hurbilpena edo bi aldetatik etorri zela, ez? Bat familia bertsozalea, bat ez iraitan aldetika, baina eman aldetikan ere bai, eta ja hortan eta bertso saiotara joateko itxura, gurasoekin eta
Bio nik Tartirumairu ikastolan ikasi dut, eta han ere ikasgai bezala bertsolaritza eman izan du da betidanik. Gogoratzen dut, tailer gisara ere nire adinari zegokio, baina handiagoekin joaten nintzela, zaletasuna banulako, eta nik uste dut, oinarria hor bietatik, bai, gero igual bai plazaratzeko erabakia baita ere egontzen bideratua pixkot bertze herrialdetan, bertsolari gazteak eta hasiak ziren, nahi Iturriagata Igorra Lortza gogoratzen ditut batez ere, haiek ikustea bertso kantari horrek ere bai plazaratzeko ordua, zaletasuna eta hurbilpena etxetik eta ikastolatik. Zure aita eta zu batera ibili zineten, denbora askoz, ezta? Batak besteaz ikasten zuen ere? Bueno, nik uste dut baietz, dena den, nahiz eta jendeak gu ikusi taldea handiagoa zen, hor zegoen Bittor ere, gu bertso eskolari igual Bittorrekin elkartzen ginen gehiago, preziski bertzean eraita zelako agian, Xabier Silveira, Estitz Fernandez, nahi dut, bai igual biek ikusten baina bertso mundua zen kuadrillatxo bat, bai, aita eta ni ere bai, baina bertze talde handixeago baten barne. Eta ikasi, bueno, niri igual ez zitzaidan sobera gustatzen bera entzutea, bakizu urduritzen nintzen, nik kantatzen honean, baina gehiago, bai, hola ikusten duzunean, nola norbait hurbilekoa kantatzen. Ez dakit berak zesesazio zituen, bai, nik uste dut, bai, elkartaz ikasi eta elkar lagundu, bai, baina ez biek bakarrik, ez taldea handiagoa zen. Kontatu digu zure aitak, harreman polita zeneukatela bertsolari guztien artean, ez da horren beste txapelketatan lehiatzen aritzea baino, ondo pasatzea dela askotan helburu edo... Bai, bertsolaritza oso kooperatiboa da, ezta? Zu ongi geratzeko ondokoak ere ongi kantatu behar du, ondokoa ezinean baldin badabil, ez baizu argumentorik ematen, ez baizu arrazoirik ematen, zure erantzuna ere ezin da ona izan, orduan zentzurtan oso kooperatiboa da. Orduan txapelketara goazenean ere igual nahi duzu aurretik gelditu, baina badakizu giroa berotzeko, saio on bat izateko, zure bertsoak ere luzitzeko, ez dela bertze gaizki egin nik ongi, baizik eta bertzeek ongi eta nik hobeki, orduan pixko bat hortik handan, zentzu hortan, kiroletan, batek irabazteko bertzea galdu behar du, eta bertsolaritza ez dut uste bat ere horrelakoa denik. Esan duzu, ongi etorriak izan zinetela, emakume izan da ere, lehenengoetakoa izan zinela esan dezakegu, nola bizi izan zenuen hori? Ni sentitu naiz ongi etorria beti, bai, nik uste dut ongitorria sentitu ginela, eta baita emakume izatea ere, erratza, ez nuen kontrako iritzirik, kontrako zerarik, bertzen liga bat sortzeko helbururik inon ikusten, nik uste dut alderantziz, nik uste dut diskriminazioa positiboa izan zela, eta emakume izategatik gehiago kantatu nuela, gehiago deitzen zidatela, alderantziz, nik uste dut diskriminazioa positiboa izan zela gure kasuan. Bortzirietako bertso eskolako irakaslea batzara ere, nola ikusten duzu orain bertsoen egoera? Bueno, egia da ikasle aldetik eta inoiz baino gehiago gaudela ikasleak. Bertzalde nik bai ikusten dut kezka bat oraingo irudiaren garai honetan edo, lehenago ateratzen ginen kantatzera eta ongi ikusia zegoen, orain ateratzen dire kantatzera eta kezkatu daude, ea nola daude, nea bideo harikoa dago, nea hori sare sozialetara iritsiko den, kezka gehiago da egiten duzun momentuan lehenago han gelditzen zen, edo agian grabatzen zuten eta Xenpelar dokumentazio zentroan gelditxiko zen agian, edo agian ez, eta gaur egun orduan horrek sortzen ditu konplejo gehiago, zera gehiago. Bertzalde bertze zailtasun bat ikusten dut, ikasle kopurua handia da, hortan lana ongi egin dugu, hezkuntza araututik eta bat, baina zaila da ere gazte bat itsutzea, bertsoarekin maitemintzea, bere zaletasun nagusia hori bihurtzen zait gero eta zailagoa dela. Eta orduan iruditzen zait, bertso eskolara joaterekin ez dela aski bertsolari izateko. Bertso eskolara joan behar duzu, baina zure partetik edo zure egin behar duzu lanketa bat, bai etxean, bai irakurketa mailan, bai hausnarketa mailan, pila bat, eta hori da zaila, itsutzea, gazte bat bertsoarekin itsutzea orain, itsutzea zentzu honenean, baina hori ikusten dut gero eta zailagoa. Bertso antzerkiak eta egiten dituzuela ikusi dugu, holako innovazioa bilatu behar da, berrikuntza bilatu behar da, haur eta gazteak gerturatzeko? Gazteetan ez hain bertze, gazteetan apreziatzen aldute testu bat, poesia aldetik, estetik aldetik, edo apreziatzen aldute, edo sortzen aldute ere bai, badute oinarri bat eta sortzen aldute. Badago adin bat, errimatzen ikasi dezaketela, edo zazpisei neurtu dezaketela, baina ez dutela zer erranik oraindik, eduki aldetikan oso, mezu oso infantilak dira, normala den bezala. Orain arte eta urtetan ere,
eskolartekotan eta ze baloratu da. Haur bat, helduek bezala kantatzen duena, ez? Eta hori da pixko bat, ez dakit antinatura edo zer den, ez? Baina haur bat da, ez? Eta bere idea ditu eta bere pentsamoldeak eta orduan imitazio hori hain txikitan hasi ordez, motibagarria egiten zaie antzerkiak eta antzerki horietan doinuak ikasten dituzte, egiturak barneratzen dituzte, rimak ikasten dituzte. Eta pixko bat ikustu tresna bezala oso onak dire adin tarte batean oraindik sortzeko eta baita apreziatzeko ere, baita rekreatzeko, bertso on bat rekreatzeko gaitasun handirikan ez dutenean oraindik, ez? Nik uste dut adin tarte hortan oso ona dela. Eta ja gero beraiek ere naturalki uzten dute ekintza osagarri hori, ez? Antzerkianik orain 15 urtekin. Eta aldiz igual motibatzen die gehiago eurek sortzea edo bi ahotsetara kantatzea edo bertze gauza batzuk. Zure aita etxean edo zure aita bertxotan, diferentzia asko, zer du berdin, zer du desberdin? Bueno, nik ezagutu dut bi fazetatan, ez? Nik kanpoan Manolo deitzen nion, ez da etxean, ez? Zer nahi dut, ez? Aribanik ez ginen izketan, larun batean goaz kantatzera alzein, Amaia, Silveira eta Manolo eta ni, ez? Etxean ez ginen horrela deitzen. Bueno, laizter hasi ginen Atxona deitzen ere, nik uste dut nera nahiak Aitona bihurtu, baina lehen ere deitzen genion Atxona, baina, bueno. Atxa da, ez? Etxean da, zure babesa da, eta kanpoan ere zentzu handi batean hola izan da, baina gehiago izan da bertxokide, ez? Eta azkenik bukatzeko, Manolo Arozena 3 hitzetan. Ez dakit, improvisatzeko nik uste dut nahiko zaila, ez? Bertsolari izan da, improvisatuko duzu, ez da? Itxura galdua pixko bat, Nik uste dut lagun izan dela, belaunaldi ezberdinen lagun, hitz bat hori errango nuke, bertze bat eskuzabal igual, ez? Bere beharrak edo bere bizitza pixko bat alde batera utzi izan du maiz, bai ordu aldetik, bai eskaintza aldetik, bai implikazio aldetik. Nik uste dut lagun eta eskuzabal, bi horietan utziko nukela. Agertu gara bixi, gaur Silveira ez da iritsi, ta Julen beratarra delako ez dio gutzi. Ez diketzuela eginen, usterik anetzela hemen, Manolo eskapo jubilatuen elkartera xuxen. Bueno, Manolo, orain hurbiletik ezagutu nahi zaitugu, beraz, halako inkesta azkar bat. Esaiguzu zure denbora librean zer dezu gustoko? Nire denbora librean? Bueno, baratzen ari zea bizko bat eta bilobak inoleste. Herria edo hiria? Herria. Eta herri txikia edo herri handia? Herri txikia. Lagunekin edo familiarekin irteratxo bat iteko nora? Gipuzkoako kostaldea gustatzen zait asko. Beraz, mendia edo hondartza? Hondartza. Nora edo ze herrialde ezagutu nahiko zenuke? Ni oso gutxi bilen ez ni munduan, bat ere ez esateko ez, nik eskola herria ezagutzen dut desente, eta eskola herria gehiago ezagutzearekin konformatako nintzake. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, dudarik gabe. Eta ongi eta lasai sentitzeko leku bat? Nire terraza, baserriko terraza, handikan begira, baserriari, mendiari. Eta egoera bat? Egoera? Egoera, segun ez nola ulertu, baina, egoera bat, ez dakit, lasai egotea, zure gorputza lasai ikustea, eta zure familia ingurun ikustea, ez? Mitozalea zara? Ez gehiagi. Pelikula bat? Bueno, pelikula tanaren ez osoa, bilan ez, baina oin dela bizpailu laborte ikusi nuen, hau paitxe beste eta iruditu zitzaidan jende askok zenbat sufritzen duen beharrik ez den gauzak egiteko, ez. Horrekin geldituko nintzake. Libururen bat? Liburu ere hasi ditut pilaka eta bukatu apenas, ez nahi zorro irakurlea ni ez. Irakurri nuen baina Arzailu zen bizia eta, interesante iruditu zitzaidan, ez. Bere bizi politikaren bizitzan zenbat gauza dakin eta zenbat trampa egin ditun eta zenbat gauza gordetzen ditun, ez. Abesti edo talderen bat? Abesti oso abesti zalea naiz ez, nik bastakit betiko eskolarriko betiko klasikoa, denitu erartxun entzun dut pile baten.
Eta alare gehiena gozatu da, ona zonalde ontara torretzean Los Tigres del Norte, Mexikako zea bat, eta bueno, beraiek pare bat aldiz ditut eta oso mezu interesantea pasatzen justera iruditzen. Sukalde aldean zemuz? Bueno, arrautza perrakitzen badakit, eta asko gehiago ez. Ni badu suerte bat, sukaldari ona niretzako daukatela espraski ez. Nire emaztea sukaldari ona da, eta gehienetan bie bakarrik egoten gara, eta orduan niretzako luku bat, ez bera izatea nire sukaldari partikularra. Zuk berez oso gustoko ez dezu orduan? Ez dut guztoko sukaldatzen. Bueno, naiz, jubilatu nintzen arte ez dut aukera gehiago izan sukaldatzen ikasteko, eta oain beharrik ez dut, behar izan ezkero agian ingo nuke zerbait, bino, ez naiz oso sukaldaria. Euskerak ze leku du zure bizitzan? Osoa, leku osoa. Gazteleraz zerbait egiten dut, ez gehiagik eta ez ongi, baina eskola niretzako da arnasa, bizia, jai horitzenetik gaur arte, eta pentsatzen dut hilaztea izanen dela, ez? Eskola da dena niretzako. Eta euskararen egoera orokorrean nola ikusten duzu? Ez ongi, ez ongi. Tarteka gustatzen zait, hola jende moltzuak datozenean eta belarria jartzea adi, eta konturatzen naiz gazte taldeak gero eta errexago ez ote diren gaztelerara saltu egiten. Eta baut hori kezkatxo hori, baina nik ezin dugu mondo. Eta gizartearekin konprometituak izan behar garela pentsatzen duzu? Nik uste bai ez, gizarteak denen beharra du ez, eta gizartean gaudenok, gizartearen alde lan egin behar dugu. Bakotxe bere ematen aldun neurrian ez, baina nik uste horre hon behar dugula, eta eskuara behar du eskuarak, eta gizarteak, eta herriak, eta behar den gauza gehitzeko preste hon behar dugula. Eta natura nahikoa zaintzen aldugu? Nora begiratzen duzu, ez? Adibidez, holoko herri txiki bat ikusten duzu, eta ematen du baietz, ez? Zaintzen dugula kristona, baina gero orokorrean jartzen zera hor gauzak entzuten eta ikusten itxaso zola dagoela plastikoz betea, eta gero eta gehiago botatzen dugula, uste dut ez dugula zaitzen, ez? Hori da, hemen behira jartzen bat zera, bai zaitzen dugu kristona, baina orokorrean uste dut ez dugula zaitzen. Gure gizartarentzat etorkizunerako olako desioren bat edo? Niri gustatuko litzaiake eskolerri libre eta aske bat izatea, ez? Eta independentea, albaldin balitzake, baina hori gaur Katalunian dauden trumboi hotzak sumatuta uste dut luzera begire imartako zerbait dela, nik alare uste dut esperantza beti eduki behar dugula. Gaur egun harremanak lantzeko modua egokia dela uste duzu? Uste dut ez. Nik uste dut harremanatan oztu indela gazte dia batez ere, ez, ni beti gazteari behira hitzen naiz ez. Oztu indela, ez, nik uste dut oin bakotxa bere telefonoa eskutan eukitzea horrekin eta uste dut ikaragarri oztu dugula eta txarrena da norberak ez dula ala uste, ez. Eta nik uste dut maila baten lau persona ikustea, lau telefono hori begira, hori eritasun bat azken batean, eta ez dakit, IESa kontrolatu behar izan duzen bezala, uste dut hori kontrolatu behar etorriko dela, ez, uste dut horrek kriston kalte egiten diola gazteari berari, eta gizarteari orokorrean. Zoriontsu izateko errezeta bat? Ez egoistegia izatea. Egoista baldin bazera, atzeraseko izango zoriontsu, duzunekin konformatzea, eta inbidiari atea gitzitzea. Eta azkenik, Manolo Arozena 3 hitzetan? Manolo Arozena izan duzen gazte arrundu bat, persolari koizkor bat, Aiton kritikatzeko moduko bat, bere bilobak kritikatzen dute, eta nik uste dut persona arrunta izan duen itzela, normala esan maldiak, baina ez nez izan du, ez eroe bat, ez desastre bat, nik uste dut niko hankak lurrean eukitut jola beti, eta bizian pauso politak eman dituna, hankasartzen batzuk ere bai, ni Manolokin nahiko konforme nago. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.